Gauare ondo junda, zaiena izan da pixkat goizean jendea mantentzea hemen, ze jendea lana daka, ikasi behar du, astelena da, eta ulergarria, baina gaua pasa dugu hemen hirurogeita hamar pertsonak, eta oso oso gustoa. Gehi hora di joan hau eta erindarri hartzen dut egin. Lehenengo asamblean jende nahiko muitu genuen, pentsatze dugu gaur zazpitakoan oain di jende gehiok hartzea, eta ondo, ideia politiak ateatzen nahi dira, lantalde txukuna egiten nahi dira, jendea gauza egiten nahi da, eta hori nahi genuen pixkat ez, ba, gazteak eta bo, gazteak ez dienak eta denak pixka muitzea eta ba, txispa sortzea eta ber, jendea aztena gauza egiten, protestan aztean eta gauza aldatzeko gai gehan. Bidez gu komunikazio lantaldean gaude eta hor gabiltza sare sozialak eta mugitzen, pankartak egiten, bago informazio gune bat, ba, pasatzen den jende guztiari eta informazioan egin jende guztiari ba, esplikatzeko zertan egin. Baude zaborren inguruan eta upiska garbi mantentzeko lantaldeak, otordu lantaldeak, arrera lantaldeak eta ba, denetik gai bia pixkanak aberriak sortzen eta zenbat jende gehiago etorri, alik eta indar gehiago emango diegu eta gauza berri gehiago alko ditu behin. Oraingoz, idea da egunero zazpitan batzar haundi bat edo sortzea eta hori izatea pixkat erreferentzia mugimendu honena, baina nahi dugu ere egun osoan zehar hemen indikan ibili, gauza egiten jun, eta pixkat asentamentu honek ere indarratzea. Baina zazpitan egunero, eta aldun jende guztia etorri etortzea, egingo dugu asamblea orokorra bat, pixkat gauzak dezidetzeko denen artean, eta jendea informatzeko ere.